Danetik botatzen, guarrizan... Ane. Imaginatu, ez? Eskalaskan, bai, igual nerea eta bioke aurkezten moduan beste programa. Kaixo kuadrilla. Kaixo. Ane ben, gaur kalaskaren txikitasuna Nor dio kalaska txikia dela? Txikia, xumea, apala. Badakizu nor den izugarria? No. Noia gure reportaria? Gure gomendio bat, minutu bat. Oh, challengea. Kinez kalaskerra. Eta gonbidatuak. Red Nudez antzerki obraren protagonistak. Hori guztia esan dugu batera, oso ondo. Oso interesgarria gainerari. Bai. Gero kontatuko digute den. Bakizu, ane, zer den xumea eta izugarria aldi berean? Sandwich mistoa. A ber, izugarria. A ber, anepeia zer diozun, ze bihar sandwich mistoaren nazioarteko eguna da. Bueno, Aritz, nik nahiago ditut sandwich, osagai askokoak horrekin. Eta honena, ane, berotuta jatea, gurinakin botatzea horrela horten. Bai, hori, bi aldeetatik eta gero sartagina. Sartaginean. Hori. Bai, Aritz, goza sartu zan. Baiet, niri ere, eski txikia ginenen ostiralero jaten genuen berdina. Eta beti, anaia eta biok ostiralera itxaroten sandwich misto jaten. Eski ostiralak egunenak dira afari bereziak egiteko, Bai, eta beti sandwich bat jaten genuen, baina ez zen mistoa. Patata tortilla ogitartekoa. Ez, guarri sandwich. Guarri sandwich. Hau, nire amak eta nik sortzeko sandwich berezi bat da, Kreditoak nire amari. Vale. Arrautza, tuna, letxuga, tomatea, urdaiazpikoa, bueno, egunean bertan etzetik aurkitzen zenuen edo zer. Azten zara jaten eta jausten da alboetatik eta zikintzen zara guztia, baina berdit, tio, dago, amazing. Gainera, Aritz, gaur ostirala da, badaukagu gaurko plana. Egia, naia gure reportari ere konbidatu dezakegu. Bai, naia zer nahiagoko du, sandwich mistoa edo elaboratua. Bere azken erreportajeak nahiko elaboratuak izan dira, orduan agian, ikusiko dugu eta gero galdetuko dugu, Aurrera! Kaixo bikote, aktorei asko gustatzen zaigu pertsonaia ezberdinak antzestea, zintzoak eta zitalak. Eta pertsonaia zitalez inork baino beto daki Angela Lopezek. Kaixo naia, Alaitz eta Angela ez gara pertsona berdina. Horregatik gaur ez dugu Alaitz ezagutu nahi, Angela ezagutuko dugu. Tela batzuetatik eskegiko zaitut eta galdera batzuk erantzungo ditugu gure zaurgarritasuna agerian utziz. Primeran. Bale, Angela, jarri izkigute bitelak hemen eta helburua da elkarrekin buruz bera jartzea. Bale, nahi duzu laguntzea. Bat, bi eta hiru. Eta zer ikasi duzu Alaitz pertsonaien gandik? Ikasi dut nire gauzak argi izaten eta zapaltzen ez uzten adibidez. Eta bere laguna izango zinake? Ez, naia. Igo bargara ona, hankak ona. Orduan lehenengo? Pero, eta nola igoko dut hanka? Eta gora! Eta buelta dela! Zein izan da egin duzun kastinik xelebreena? Ostruka batekin. Eta ostruka bati hitz egin behar nuen. Orain egingo dugu oea. Jarrian eta kanporaka, eskuak atzean eta gipuzun ibiltzen. Eskatu. Aterako zaizkigu agujetak ipurdiak. Guk udaren grabatzen dugunean, niretzako afaltzea zurekin ondartzan eta okitzen momentu horiek izan da, benetan udarak pena merezi izan duela genituelako momentu horiek. Ze bestela, izan da garrantzitsua. Niretzate be, Ze polita. Mi esker, naia. Ebertzatenean pasa eskuak aurrera. Eta Angela, urrengo programa baterako zer gustatuko litzaizuke egitea? Adibidez, puentin. Puentin? Ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz beti bezala. Ongi izan, eta musu pila. Aio! Gauza txikiek zoriontasuna ematen digute, baina erronka saiek gauza honak ekar ditzakete. Niri bakizu zer gehiatzen nauen zoriontsuan, Zer? Larun batetan alarmarik abesunatzeak. Eta babarekin eta guztiak. Aritz, badakizu zer gustatzen zaidan niri? Zer? Dutxara sartu baino lehen, toaia berogailuan jartzea, horrela ateratzen nahi zenean jartzeetan, bero. Hori oso ona da, Hala ere, aitortu behar dut, niri gauza elaboratuak
gustatzen zaizkidala. 5 pisuko tarta bat adibidez? Begira, beste egunean, adibidez, hamburguesa bat jan nahi nuen, baina ez nuen janari askarreko hamburguesa bat eskatu nahi. Orduan, erabaki nuen nik egitea. Eta joan nintzen begira, nire amaren, lenguzinaren, semearen baserrira, han aragia egiten dute, prestatzen dute bertan, hartu nuen pizka bat, badaukate hortua ere, jarri nituen katiuskak, hartu nuen, atzurra atera nuen hor letxuga freskoena, Guztia jarri nuen horrela, eta goza. Izugarria zara, baina guk dena aprobetxatzen dugu eta dena gustatzen zaigu. Eta guri gustatzen zaiguna ere baita da, gure gomendioak. Gainera gaur, Eleder Iglesias dator, minutu batean ze plan bikaina emango digun, Ikusiko dugu? Bai, agian egin dezakegu gero. Kaixo, Kalaskako lagunok, hauek dira 3 plan zuen lagunekin egin ahal izateko. Eta batzuentzat ez ezagunak. Lehenengoa, Araba. Goizetik bizikleta hartu eta Basko Navarro bidearen zatitxo batekin. Paisaiak izugarriak dira eta lagunekin ondo pasatuko duzu. Eta gero, abentura tokatzen zaigu. Arratsaldean Sobrongo Abentura Parkera joan altzara. Tirolinak, zubi zoroak eta baita ere eskalada. Esperientzerik ez duzu behar, baina abenturan ibiltzeko gogoak bai. Bigarrena, Gipuzkoa. Goizean Zumaiara joango zara, Flitxeko itsas labarretatik ibilbidea egitera. Eta Bazkalostean Zarautzera joango zara. Zertara? Skateparkera eta pump trackera. Beraz eraman zuen patinak edo bizikletak. Eta bukatzeko, 3, Bizkaia maitea zer emango digu. Goizean Plentziara joango zara eta hondartzatik Gorlizeraino iritsiko zara. 20 minutuko igoera izango duzu Gorlizko itsasargirarte. 11etako aian eta jaitsi. Arratsalderako plana hor bertan egingo duzu. Pirakoak egingo dituzu. Eta bukatzerakoan oraindik gogoekin baldin bazaude, zerua oskarbi egonez gero, Ilunabarra Bizkaiganeko ermitatik ikusi halko duzu. Eta hori bai paisaia, baietz. Beraz, naturan, diru askori gabe eta lagun artean, 3 plan hauek egiteko aukera duzu. Eta ni paroa bat egitera, beraz, aio. Aritz, sorpresa bat daukazula. Bai? Itxi begiak. Vale. Ireki begiak. Hola! Ezin geruen zaio hau bukatu izango hitz gabe. Arrazoia duzu. Vale. Trukoa da, beti zerbait geratzeko pegatuta. Agian larregi. Geratzen ere oso ondo tomatea horrela ogiarekin. Baina gero ogia geratzen da horrela. Niri hori gustatzen zait. Zer zabiltza? Badanetik botatzen, guarrizan. Ane. Tomatea, patatak, antxoak, Bai, letxuga. eharra. Eta zer, bi ordu maonesa bakarri botatzeko. Nik gauzak egite ditutane. Astiro. Ira, hau da, trukoa, ez alde bat eta beste ze jausten da, biak batera. Bat, bita, perfecto. Eda? Riskraun, eta Hola, egiten duzu, niri gustatzen zait aplastatzea. Bai. Nirea deituko dut barraskilloa. Osa astiro egin duzulako. Efectivamente, hori da. Ba, Zurea? nirea deituko diot... Batu mingainak dituela. Big Ben. Txin-txin. Txin-txin. Venga. Aritz, zer iruditzen zaizu, sandwich hau disfrutatzea zure challenge ikusirik artean. No, hemen zure zatitxo bat. Bai? Kontuz, gozo dago, gustatuko zaizu. Zer zorrentzun nire. Norekin nago gaur? Nerea, Magi, Ireide. Zer mogu zabelier? Ba, ondo, primera. Nortzuk zarete? Abets, Unai, Josu. Egingo izkizuet galdera pare bat eta gero jolas bat egingo batera, bale? Ogitarteko asko jan dituzue txikitan? Hombre, Sandwich edo ogitarteko egiten duten horietakoa? Ogitarteko. Ogitarteko? Sandwich. ni ogitartekoa. Ogitartekoa, Gainera handia, metrokoa. Metrokoa, Sandwiches, ogitartekon bat. Ni sandwich txiki. Sandwich, Zein da zure ogitarteko osagai gustukoena? Enozilla. Da, txokolate. Urda ezpikoa. Urde ezpikoa eta tomatea. Zurdai azpiko gazta. Ikusi dituzu inoiz ogitartekoetan nasketarrarik? Aguakate noziakin. Aguakatea noziarekin, probatu beharko dut. Txoixua noziakin. Zu zara pertsona hori, toma, ja, bilatzen egon nahi, ze horrelako pertsona bat. Ona dago? Bai. Zuek food token bazabete? Ke ba. Ez, nola dituzu makarroiak? Baura, egozten jarri. Tomatearekin, boloñesara, karbona... Tomate, basiko. Ni nezio de comer, ni Zu beste gauza batzuk aportatzen dituzuta. maia jarri. Da oso garrantzitsua ere, bai? Niko gitarteko jarriko dizuet hor, eta zuek egin barruzuna da bakarrik, bildu. Irubi bat? Hola. Igala, mortadel y filemón. Gauzo goxua. Izan du, hor? Begira. Begira! Ahí, txaune. Listo. A ver. Ahotxe. Holan. Bai. Vale, ikusten dut nondik doan asuntoa. Regalu Eta bat. oain hor, holaxe. Holaxe, bera eta bera. Ja, desmontatzen hasi zaigu txiringitoa. Agian ez da oso ondo urte, baina maiteko dugu, den bezalakoa, ez da?
Bai. Eskerrik asko. neska. Noski. Aritz, zuk uste duzu gure gonbidatuak bokatazaleak edo zangutzaleak direla? Direla superklasikoak. Txolomo, bokata, ja. Txolomo, bokata, fijo. Claro, zure garbi duzu guztia. Claro, egin duzuta zure Frankensteina da. Kalaska gorriz tintatzeko eta biluzteko prest etorri dira gaur Josu Iriarte eta Nerea Lizarralde ongietorriak. Eskerrik asko. Zer baduz? Ondo, gogotzu, zuekin egoteko. Bai. Nerea eta Josu estreinatu berri den Red Nude antzerki obraren protagonistak dira, Pikor antzerki konpainiak ekoiztutako obra bat. Obra honetan, sexualitateari buruzko arazoak jorratzen dira, batez ere gazteen esparruan, ezta? Bai, hori da, dira 4 gazte, ez? Eta aurkitzen dute lideren egunkaria, lide dela desagertu den neska bat, nerabe bat, bere baimen gabe filtratu direlako bere argazki pribatuak. Zuk uste duzu oso oinarrituta dagoela errealitatean? Nerabeak ginenean, hau ere gertatzen zen eta jarraituko du horrela izaten. Horregatik uste dugu dala garrantzitsuen nerabeekin lantzea. Eta noizbait igo duzu sareetara edo lagun bati bidali diozu zerbait konfiantzazkoa, baina damutu zaretenak edo? Nik dekot bat gogoan, dala, institutuan egon nintzenan eukin hau lagun betez, eta egon nintzen egun baten beretzean, eta zimaziten tontuana, nik enduten nola nerropak egiten como striptease bet, eta berak grabe dozten. Berak eukizauen bere mobilean, nire Instagrameko kontu ezabalik. Orden, de repente egun baten, como que aztenaz ikusten hori dekotazela como pilo bat like, pilo bat komentario, nik hau estotigo, ai ama, esen lotza, no seke, erantzun dozten hau nire lagunik. Nira ezen ni en plan broma egotela nik zure... Kontuz horrekin, eta oso garrantzitsua hori egiten zaiten guztia, eta jakitea, en plan, gauza horiek agian ez direla, igo berre eta gitziago, en plan, laguna bat. Claro, hori da komentu dugunez. Vale, bueno, intenso jarri gara, derrepunts, eta orain goaz... Kalera, ikusiko dugu. Zer nahiago duzu, antzerkia, telebista ala fikzioa? Niretzako da oso zaila, ez eske dira 3 mundu oso desberdin. Nera, baina aukeratu bat, venga, ba. Ez dakit. Nik esango nagoen, mega, antzerkia. Bai. Antzerkia badeko gauza bat dala mantenduko dala, osea, badekola gauza bat ezin dala como erreproduzitu. Eta gero, imaginatu, ez? Eskalaskan, bai, igual Nerea eta biok aurkezle moduan beste programa. Ui, bueno. Bikote hona egiten dute. Anepe eta Beste programa batean. gure bikoteekin goazenean, ez dakit, Maldibasetara edo horrela, etorri zuek, eta zuek edo eskape bezala. Red Nude obraz gain, beste lan batzutan ibili zarete, ezta, adibidez, Jone batzutan, eta La Infiltrada filmetan. Jone batzutan grabadetu gendun orain dela 2 urte, zan, como, nahiko kaseroa behi oso polite, ze bakoitza jartzen zauen, como, bere aldetzoa, bere esfortzue. Eta La Infiltrada. La Infiltrada izen zan, niretzat kriston aukera, eta gainera pilo bat ikasi neban, ze izen zan, de repente, egotea, 3 kameragaz aldi berean grabetan, Bueno, orain bai. Orain ane bai. Orain bai, kalera joango gara. Ze galera daukaten prest. Zein honetan sentitzen duzu bere biziko lotxa? Egia da, gu justo igual, baiko gule como punto bat lotxabako, pero... Punto bat. No, egia da, ni nahiko lotxabakoa naz, adibidez, niri txiste bat kontatza lotxa moten dozte. Zakizu txisterik. Megabota bat. Benetan, eske moten dozte lotxa, da como, eske naso oso txarra motatzen. Sí, lotxa ere pasatzen dugu, Pasatzen dugu lotxa ere, bai. Lotxatik zoriontasunera joango gara, eta kalean iritziak galdetu ditugu ia ze gauza txikik egiten zaituen oso zoriontzu. Ikusiko dugu. Niri zoriontsu egiten dit ama kebab bat erostea. Eguraldianarekin kalera ateratzea. Etxera iristea eta txakurtzoa gurtzea. Lanik ez edukitzea arratsaldean eta siesta botat alizatea. Peleat ikusten lo gelditzea. Siesta alarma gabe botatzea. Kebabarena barregarria izan da, nire amak ez dit inoiz kebab bat erosi. Aitak. Nire aitak triste ikusten hautenen juten da pasteleriara, eta eroste ez da gaztako tarta pastel bat. Ai, que majo. Eta etorten da, dala como apurbez como torpea, en plan sozialki dinot, ez daki nola esan, nola dierazi, como nola urbildu, bai. Zaintxe zaitu horrekin. Ez dakit hori momentu lagunek azegon barrein deskonekta bat putzuet. Eso zer nahiko simplea, behi, bueno, gustan daztena. Jola zeren txanda heldu da. Bai, egin horrela, ze... Bagoaz? Bagoaz? Bueno, bagoaz eskimetz, badator. Badator kimetz. Venga, guazen. Ale, guazen. Aixo nire kalaska. Zer modu zabete? Gogotzu. Oso ondo. Esaten dute gaur egungo gazteok kontzentrazioa azkar galtzen dugula, beraz, nik gaurko jolasean hori frogatu nahi dut. Zer?
Bueno, hemen mai bat izango duzue eta erdian edalontzi bat, binaka jokatuko duzue, eta nik zuen gorputzeko atalak esango ditut, edo lurra ikutzeko, edo buelta bat emateko, edo beste hainbat gauza. Eta edalontzia esaten dudanean, edalontzi hartu beharko duzue azkar, eta lehenengo hartzen duenak irabazi egingo du. Vale. Let's go! Zuek prest, eta etxean ere prest badaude, guazen jolasari. Bueno, aizue, hortxe daukazu edalontzia, zuek ez dakit, kontzentratuta zaudete? Bai, fokus. Bai? Bai, Orain ikusiko dugu egia den. Belaunak, burua, lurra ikutu. Belaunak, burua, zorbaldak, lurra ikutu burrez. Eman buelta bat. Salto. Lurra, edalontzia. Hane, energia gehiagia atera duzu. Ja. Bueno, bikote, ez dakit zuek nola etorri zareten, kontzentratuta, ez? Lian hauten zanauten. Bai? Ni ere bai. Burua, lurra ikutu. Belaunak ikutu. Burua ikutu elkarrena. Ikutu maia, begiak, belarriak, eta basoa. Ikutu duzu, bota egin duzu zuere indartxu joan zara. Bikote, iritsi gara finalera. Bueno, bagoaz, Eseri, etzan lurrean. Altzata eman buelta, salto, eta berriz etzan, eta eseri berriz. Ikutu elkarren buruak, eta elkarren zorbaldak, eta belarriak, eta lurra, berditu, eta burua, berriz ere lurrera, eta altza berriz, eta egin sentadilla bat. Venga, askar, eta lurrera berriz. Eta altza, eta bat edalontzia. Vamos! Ondo jolastu. Ondo jolastu, bai, Hala. Gora, Renude, gora. Bueno, aizue, espero dut ondo pasa duzuela. Zuek ere bai etxean, beraz, urrengo astera arte. Agur! Iritsi gara saioaren amaierara, bikote, zer modu zibi izatete? Oso Gustora egon zarete? Gauza asko hitz egin dugu, barre egin dugu. Eta gogoratu, Red Nudes obra estreinatu dela, beraz, joan ikustera, ikastetxeak aprobetsatu, deituko jarraitu zaretan, bai, Josu, Nerea, Aritz, Anepe, Kalaska, Makusi, Guztiak, eta datorren astean hemen ikusten gara berriz ere. Aio! Agur! Agur.